Ania Leitzurkiola naiz, Antzolarra, 30 urte dauzkat, eta 16 urteetatik noia kopiloto izaten. Zure izena bizenak esan eta beti motorra etorretxeat burura, gasolina usaina gustoko dozu? Bai, egisa esan bai. Azkenean txiki-txikitzatik etxean ikusioten gauza bat izen da. 5 urtekin ja nire gurasoak hor ikustu zuen motorra erregalau zozten, eta hori, betidanik motorrean ibili naiz. Eta gero nire gozabak bai korridu itxe zeban, ralixetan, orduan nire itxa asistentzia itxera jute zan, eta beti beraki nire bat ezoztan. Eta azkenean beti etxean ikusioten gauza bat izen da, eta odolian eukidoten gauza bat. Garbi dago ez zukala ies biderik, ez da? Ez. Oin gurasoa izate jeton ja alperri da kejatzia. Bueno, 5 urtekin eurek oparitu baldin basotzuen motorra ja, isa bidea markauta zeukan, ez? Bai. Gero 16 urtekin, hasi zinen kopilotu, ja autuetan, kotxietan, zergatik aldaketa? Bueno, azkenean, bai, txikitzatik motorrean ibili izen naiz, baina igual kotxeak gehiago guztago izen jatez. Eta 16 urtera arte ezin zan kopiloto lizentziatara, eta 16 urtekin zan gurasoen baimenakin kopiloto lizentziataratzeko lehen adina ero, ez? Ordan, 16 urtekin ja gurasoak ezin autososten baimena, eta kopiloto moduan hasi nintzen. Bizitza erde, isa? Bai. Eta zati kopilotu? Bueno, azkenean nik uste dute 18 urte euki arte piloto moduan lehen ezin zan. Orduan nik uste dut beti piloto danen lehenengo pausua izaten da kopiloto moduan hastia. Orduan, lehenengo pausuak hortik izan ziren. Egisa da, pilotu be egin dozula, hemendik gertu, Gorlako igoeran. Bai, oindala 3 bat urte Gorlako igoeran nirten nintzen piloto moduan. Eta seguro ez dela izango azkenengo aldixa. Eta aukeran, nahi xau, gidari? Bueno, azkenean niko piloto moduan gustora ibiltzen naiz, eta nahi xaut igual kopiloto moduan, baina bai, piloto be ondo pasatzen dut. Eta hori ningotzut betiko galderia, ze izan ditugu, beste elkarrezketa batzu, beste kopilotu batzuei, eta kanpotik be, kirolau jarretzen dugunok, ardura handiko postua dela, ez da zalantzarik. Kasik, gidarixa baino, ardura handixoa da kopilotuarena? Bai, azkenean kopilotua, rallixen munduan azkenean talde bat da, pilotua eta kopilotuak osatzen da bena, eta azkenean kopilotuan lana oso garrantzitsua da, ez? Bixen arteko konfiantza importantia da, porque azkenean kopilotuak esaten da ben dana konfiau bidau. Orduan, kopilotua nahazten bada ero, hor datozte arazuak ez. Orduan oso pixu asko, ero importantzia asko eukitzen da kopilotuak. Lehen komentatu eztazu pilotu ezberdinekin ibiltzez ariela. Bai. Pertsona diferentiekin egotera, modu diferenten egiten duzu lan, edo zure lan egiteko modua beti berdina da? Ez, diferentia da. Azkenean piloto bakoitzak bere lan egiteko modua dauka, eta kopilotuak azkenean pilotuen lan egiteko modu hortara egoki ditu biga. Osea, piloto bakoitzak bera notak hartzeko modu bat dauka, kantatzeko beste modu bat, osea, kopilotuak kantatzia nahi izate jaun modu bat dauka, orduan kopilotuak azkenean pilotuan modura egokitu behar izaten ga. Baina ezinbestekoa konfiantzia da. Bai, osea, nik uste dute azkenean importantiena konfiantzia dago. Ez balin badago konfiantzaik gauzak ez die irtetzen. Bueno, torri gara prestatzen zabitzen txoko honetara, ikusi ditugu trofeo pila bat, txapel pila bat. 2015an Euskadiko txapeldun rally esprintian, eta 2019an uste dut bai. Eta gero 2017 eta 2019an Euskadiko rally txapelduna. 23an Lurgaineko Euskadiko rally txapelduna, kurrikuluma da latza. Bai, gero aurten eukiote aukera Espainiako txapelketa korritzeko, eta azkenean Espainiako txapelketako kopa bat irabaztia, nik uste dut txiki-txikitzatik bizi izan duen ondako da amets bat, ez?
Azkenean hemen regionaletan eta bai eukitzo zeukera gehiago korretzeko, baina Espainia mailan korridu alizatia eta gaina olako txapelketa bat irabaztia, azkenean korritzen duen irabazi duen kopako dana kotxeak igualak izaten die, orduan, karo, maila eta oso altua izaten da. Danak kotxe igualekin eta kopa politxak izaten die, eta olako kopa bat Espainia mailan irabaztia oso politxa izaten da. Danak kotxe igualekin horren ulertzen dut hor ja zuen bikotian trebezia dala importantia, ez? Hori da. Hor oso importantea izaten da, gauzak ondo preparatzea, lana aurretik itxia, karrerak ondo preparatzea, eta azkenean hor ikusten die emaitzak, ez? Azkenean kotxetan ez dago ezberdintasunik, kotxedanak igualak die, verifikazio zorrotzak eta goten die kotxeak igualak izateko, orduan hor oso importantea izaten da lana aurretik indairu batia, dana ondo preparauta eta karrerako egunean dana ondo gertatzeko. Eta zuko pilotu izan da, zein izan da? Zurekin pilotu ibili dana Espainiako proba honetan? Espainiako proba honetan Juan Carlos Castro izan da, Piru Castro deitze jauena. Galiziarra? Bai. Eta lehen komentu dutzu danean ia pilotu berdin erabiltzen zeben, epatu duztazu ez, normalian pilotuak eurek diala, zuekin, kopilotuekin kontaktuan ipiltzen dianak, ez dakit edan esatia lana eskaintzeko edo behintzat bai, eurekin jarduteko eskaera egiteko, eskaintza egiteko. Bai, normalmente pilotuak die kontaktuan jartzen diena kopilotuekin batera lan itxeko. Baina hemen inguruan esango dut Euskal Herri mailan beste batekin ibiltzen zara eta... Bai, hemen lortu itxuten titulo danak Aingeru Castrokin izan die, eta azkenean hemen regional mailan, nahiz eta berakin 2 urtek Espainiako txapelketa korritzen ibili, regional mailan berakin korritzen dut. Eta hemen lortu dituten txapelketa danak eta Aingeru Castrokin izan die. Rallixak aipatu ditugu gehien bat dira rallixak eta rally sprintak. Nahiz dituzu horreik igoerak baino? Bai, nik uste dut azkenean igoeran zu bakarri juteza kotxe barruan, pilotua bakarri juten da kotxe barruan, eta da igual como más aburrido, ez? Azkenean rallixetan eta rally sprintetan, adibidez rallixetan tramo ezberdinak dare, 2 pertsona zoiatz kotxe barruan, bai. Eta beste ohiko galdera bat, zatik dauz geroz eta emakumeko pilotu gehiago, gurian ikusten da garri eta garbi, evoluzioa, baina ez horren beste pilotu lanetan. Diru kontuak? Nik uste dut baiet. Diru kontuak, azkenean karrera bat korretzeko, aurretik kotxeak preparau idie, karrerara juteko biozu kotxea irubatia. Nik uste dut azkenean errezagoa dalako piloto moduan baino. Horretik nik uste dut gehiago daelako pilotuak baino. Baina seguro kopilotu horrein artean askok oso gustora jarduko zebeia, ez da? Bai, seguro baietz. Eta seguro nago poliki-poliki ikusten den moduan gero eta piloto gehiago ongo diela. Urte hasieran gauz, eta beti be urte berrixak, erronka berrixak, helburu berrixak, gutxi gora bera aurten zure urtia. Zela planifikatzen duzu, ze gainera, betikoa ez, zuk zure lana dakotzu, zu etzara ontaz bizi, beraz, agenda asko enkajau bidea, ez da? Bai, azkenean mundu, hemendik bizitzea oso zaila izaten da, orduan, azkenean beste lan bat, gehixono beste lan bat dauku, eta orduan bai pagina biozu lana karrerekin. Eta aurtengo urtia ondikan itxibarik dago, ikusi bida ze lortzen dan, ze laguntza, ze patrozinadore eta horren arabera ja itxiko da, baina momentuz ez dago zebez lotuta. Eta adibidez, igaz, Espainiako kopa hori irabazi izanak, zabaltzen ditu batiak? Bai, zabaltzen dau, baina ala eta ez da erraza izaten. Osea, adibidez, kopia irabaztearen ekonomikamente ez daukazu laguntzaik. Osea, gero patrozinadorei eta saltzeko orduan, errestasun gehiago daukazu, baina titulua dauzkazulako. Baina ondikan ben lan asko inbida atzetik lortzeko laguntza horrek. Eta Alaitz Urkiolak badako begiz jotako ralliren bat,
inoiz inez ez dauena eta gustura joango zana, hola erronka berezi moduan, amets moduan? Hombre, nik uste dut amets moduan danok eukitzen dula, Urralikarreko karreran bat korritzea, ez? Eta nahi asko gustoko jaten adibidez Suezia, edurretan korritzea. Hori zer da, beteleiken ametsa edo? Beteleiken ametsa, bai, danok, bai, izaleike egunen baten betetzea. Alaitz Urkiola, eskerrik asko, sorte hon, aurtengo denboraldixean, eta ea kirol honetan emakumeok joaten garien, apurka-apurka lekua egiten. Zuei, eskerrik asko. Sorte hon. Eskerrik asko.